Arrotxapeako gaztetxearen desalojoa salatzeko manifestazio jendetsua eginda Iruñan. Aroztegiak gelditzeko eskaera Nafarroko Parlamentura eramandu Arozta Herri Plataformak. Hainbat talde ekologistek Kaparrosoko Balle de Odieta makroetxaldean egin diren irregulartasunak txosten batean aurkeztu dituzten. Nafarroak 39 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Kaskanten erregistratu dira 6 positibo. 200 persona langabek hartuko dute parte udazken honetan prestakuntza eta enplegua uztartzen dituzten ikastunen sektoreko eskoletan. Iruñeko udalak epea ireki du urriaren 22 bitarte egile berriendako euskarazko literatur lehiaketan lanak aurkezteko. Iruñara dator berriz ere munduko puzlerik ezagunena ordenatzeko erronka, Erno Rubik Hungariarren kuboa.